Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun mintasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei. Aina hondita eder zaitugulako gorazu bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege jangoiko aita guztiduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure dila. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin jainko aitaren atean. Amen. Egin dezagun otoitzoi jainko egoitza egokia prestatu zenion zure semeari Maria Virginaren sortze garbiaz, eta honen semearen heriotza aurrikusirik garbi gorde zenuen pekatu guztitik ama. Egizu Maria Virginaren otoitzari esker, gu ere zugana garbi iritsi daitezela zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko terrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hasiera liburutik. Adanek, zuaitzetik jan ondoren, jainko jaunak dei egin eta esan zion, nor zara, non zara? Hark erantzun, zure oinotsa baratzean entzun dudanean, beldurtu eta gorde egin naiz, larru horri nengoelako. Jainkoak esan zion eta zeine jakinarazten dizu larru gorri zeundela. Galarazten dizun zuaitzeko fruitua jan aldezu, gizonak erantzun, laguntzat eman didazun emakumeak eskaini dit fruitua, eta jan egin dut. Orduan, jainko jaunak esan zion emakumeari, zer egin duzu? Emakumeak erantzun, sugeak engainatu nau eta jan egin dut. Orduan, jainko jaunak esan zion sugeari, hori egin dualako, madarikatua izango haiz abere guztien eta basapiztia guztien artean. Sabel gainean ibiliko haiz arrastaka eta hutsa jango duk eure bizitzako egun guztietan. Elkarren etsai egingo zaituztet, ieu eta emakumea, ire eta haren ondorengoa. Honek burua zapalduko dik eta ik orpotik helduko diok. Gizonak bere emazteari eba ezarri zion izena, bizidun guztien ama delako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak, egin alaitzu haren naia, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta, kanta jaunari lur guztiak, egin alaitzu haren naia. San Pablo apostoluak Efesoarrei, bedeinkatua izan bedei jainkoa Jesu Kristo gure jaunaren aita. Zeruan, Kristoren bitartez, espirituaren era guztietako ondasunez bedeinkatu gaituena. Kristogan aukeratu gintuen mundua sortu baino lehen, santu eta errugabe izan gaitezen beren aurrean maitasunez. Bere onginaiak eraginda aurrez zuen erabakia. Jesu Kristoren bitartez, gu seme alabatzat hartzea, bere seme maiteagan eskuzabal eman digun doai zoragarria gorespen kantu bihur dadin berarentzat. Kristoren bitartez, gara oinordeko gu ere, Israeldarrok lehendik Mesiasengan itxaroten genuenok, gauza guztiak berak nahi bezala egiten dituen jainkoak aurrez aukeratu baigaitu
bere asmoaren arabera. Beraren aintzaren gorespen kantu izan gaitezen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna, aldi hartan Gabriela aingerua bidali zuen jainkoak. Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Birjina batengana. Birjinak Maria zuen izena, eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak Mariaren etxean sartu eta esan zion, poztu zaitez, graziaz bete hori. Jauna zurekin, ikaratu zen Maria hitzaiek entzutean, eta pentsatzen jarri zen, zer izan uste ziteken halako agurrura. Aingeruak esan zion, ez beldur izan Maria, jainkoak gogoko zaitu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Haundia izango da, goikoaren seme deituko diote, eta jainko jaunak bere aita Daviden errege aurkia emango dio. Jakoben herriaren errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeruari, nola gerta daiteke hori, ez bainaiz inongo gizonekin bizi. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua jaitsiko da zugana, eta goikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko dena santua izango da, eta jainkoaren seme deituko diote. Ara, Elisabet zure aidea ere haurdun dago bere zaharrean, eta 6 hilabeteko dago agorra omen zena. Jainkoarentzat ez baita ezer ezinik. Mariak orduan, ona hemen jaunaren mirabea, gertabekit zuk diozun bezala, eta aingeruak utzi egin zuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Ama Birjina sortzez garbiaren festaburua ari gera ospatzen. Festaburu handia, Elizak halako garrantzi berezi emana izan diona. 19. mendean, Pio 9. aita santuak proklamatutako dogma dugu Maria Birjina jatorrizko pekaturik gabe sortua izan zela. Baino aspaldin Kristau herrian egon dudan esan genezake komentzimendu bat izan duda. Ez denean, baino bai gehiengo zabal handi batean, zenbait teologok esate baterako, Akinoko, Santo Tomasek berak, ez zuten garbi ikusten. Hain zuzen ere, haiek azpimarratu nahi zuten, salbazioa bakarrik Jesu Kristoren gandik datorkigula. Eta ez zuten hainen errex ulertzen nola Ama Birjinari aplikatutzen alzitzaion Jesus hil aurretik, esan genezake, egindako merituak, eta horregatik zenbait arazo ikusten zuten alde hortatik, baino azkenerako Pio 9. Dogma bezala adierazi nahi izan zuen, eta gaur egun kristau guztiok sinistu beharreko egia dugu, Elizaren garantia daukelako. Eta hoxe da gaurkoan ospatzen duguna. Ama Birjinaren inguruan, beti esan genezake edertasuna, alaitasuna, goxotasuna sumatzen dugu. Eta hori da baita ere Elizak nahi duena. Zeruko ama gogoan hartzeak guregan sentimendu horiek nolabait ere indartu eta sendotu ditzan. Baita ere abendualdian sartuta gaude, abendualdi giro honetan, esan genezake Ama Birjinak badu halako protagonismo berezi bat. Bera izan du baizen abendua edo Jesusen etorrera modurik egiazkoenean, modurik sakonenean bizitu zuen pertsona inongo zalantzarik gabe. Eta gu, gaineko gauza guztietan bezala, saiatu beharra daukagu Ama Birjina imitatzen eta are gehiago abendualdia bizitzen. Bestetik ere, Donostiko Elizbarrutian seminarioaren eguna ospatzen da, eta oso momentu esan genezake berezian bat ere seminaristarik ez dagoen urte honetan. Eta Ama Birjinari ere hoixe eskatzen diogu. Bere bitartez gure jaunak bidali ditzala langileak bere guztara. Azken finean gure esperantza beti goian jarri beharra daukagu, guregan ezin dugu jarri, gu ahulagera,
gure eskuetan ez dago dena, eta gauza espiritualetan, esan genezake dana, jainkoarengatik datorkigu. Horregatik, gure esperantza goian jarri beharra daukagu. Eskatzen dugu bada, Ama Birjinari bere gaurko festaburu honetan, bere laguntza, bere bitartekaritza, bere amatasun hori senti dezagula beti. Sinisten dut Jangoiko aita ahal guztiduna, zelurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean iltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jangoiko ital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Eta gure eskariak ere egingo ditugu, eskatuz bereziki, oin esan dedan bezala, Ama Birjinari seminaristak eta bialditzala. Beharrezkoak dira, bokazio guztik, baina gaur egun hortzen gera halako eskasia berezia dagoela, eta apezak beharrezkoak direla. Duix eskatzen dugu Ama Birjinari, eskadezaiogun jaunari entzun arren jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu eta gaurko meza honetan bereziki Isabel Marzolzena jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan eskadezaiogun jaunari entzun arren jauna. Onartu jauna, Maria Birjina doatsuaren sortze garbiaren festaburua ospatzean eskaintzen dizugun opari salbagarria eta ura aurretia zarrutako zure graziari esker, erru guztitik libre izan zela aitortzen dugun bezala, libra gaitzazu gu ere, haren otoitzaren laguntzaz, pekatu guztietatik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zu egin eta zure espirituarekin, gora bihozak jaunagan dauzkagu. Eskerra Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, Santu Jangoiko ahal guztidun beti erekoa. Maria Birjina txit doatsua jatorrizko pekatuaren kutsu guztitik garbi gordeba izenuen eta zure graziaren beteaz edertu. Zure semeari ama berdingabea emateko eta harengan adirazteko Elizaren hasiera, Kristoren emaztea zimurrik eta errorik gabea, eta guztiz ederra den Elizaren hasiera. Izan ere, Birjina garbi honek eman behar zigun semea, gure pekatuak garbituko zituen bildotxerru gabea. Ura, bera, aukeratu zenuen guztien artean, zure herriarentzat grazia lortzeko laguntzaile eta santutasunaren eredu miragarri. Horregatik, aingiru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna zelurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egitzazua da santu ogiak hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio gontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola.
zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun sora. Leon, Ureita Santu eta Gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagon Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean osp eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure eita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian errotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskar pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurregetza, zure aguspete indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina santzazuit bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna Maria Virginiaren sortzea jatorrizko pekatutik garbi gorde zenuen miragarriro. Hartu dugun sakramentu honek senda dizala gugan pekatu horren zauria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiadunak. Aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.